Kaixo! Gaur ekarriko dizuet platanoakin eta benakin indako gaieta batzuen errezeta berri bat, oso errezak dira itxeko eta izan daitezke beste gaieten alternatiba osasuntxua bat. Bihar duguzen osagaia dira, helduta dauzen 3 platano, 300 grama avena eta estixa. Eta gero, erabiliko dugu kanela hautza eta txokolatea gustuen arabera zapore desberdinak emateko. Hasiko gara platanoekin, zuritsu, moztu eta txikitu ingo dugu. Hasi baino lehen, labia 180 gradutara berotzen ipini behar da. Komenigarria da platanoa helduta egotia, zeholan errezago izango da txikitzerak orduan eta gainera gozotasun punto bat emango dio. Platanoa txikitu behar da pantailan ikusten da testura lortu arte. Platanoa dakagunean txikituta, gehituko diogu abena eta anazta egingo dugu dana. Abena gehituta gero, estiko jarakadatxo bat urtu endot, zeneria gogorra zeuan, eta hue bai nastera gehitu dut. Eta dana atera berriz be nazta dut. Masaia prest dakagunean, 2 zatitan banatuko dut, ze zati bateri botako dio txokolatia eta bestiari kanela. Eta dana nazta egingo dut. Bi masak prest ditudanean, labeko bandeja hartu eta gainean papel bat ipini behar zaio, eta gero joan koilara batekin neurri berdineko gehietak eitzen saiatzen. Gutxi gora bera zentimetro inguruko lodierakoak. Gaietak prest dakagu zenean, labian sartuko dugu eta bertan agako dugu 15-20 minutu inguru dorau arte. Bueno, jaetara ditut gaieta labetik, laga ditut igual 25 minutu inguru edo, gainetik eta azpitik dorauta gelditzu arte. Ikusi dozuen bezala oso errezeta goitxia, osake animatzen zaituzte probatzera, gainera oso osasuntxua da, eta hori, hau izan da gaurko guztia, eta aurrengoan ikusiko gara. Agur!